Kaixo, Mirri? Ara? Ixo, ez diak etxe esan behar. Bazekian, zer den hori. Ire azken asmazioa! Kaixo, ni txirrobota naiz, zerbait nahi alduzu. Bai, hemen lepoalde honetan masajitxo bat beharko nuke, txirrobota. Eda. Hau gozamena. Zeruan bezala aurkitzen naiz. Besterik nahi, Bai, txirrobota oso ondo. Begira, kalera noan ez, emaidazu txamarra. Ze ondo. Oso ondo, txirrobota. Kalera noa, laster arte. Agur. Agur, Mirri. Jopeles, bazen garia txirri zerbait fundamentu esko asmatzeko? Hau mauka dut, mauka! Txirrobota, masaia beharko nuke gorputz osoan. Segatik ez? sentitzen dut, baina masai hori emateko arropa guztiak kendu behar duzu. Segatik kendu behar ditut arropa guztiak erantzitazu zuk bada? Peles, aita bezalakoa. Konforme, erantziko ditut arropak, baina ez hemen zure aurrean. Listo, txirrobota. Hasi masaia ematen. Etzan zaitez kamilan. Kamilan? Ia, masaia, debalde eta kamilan gainera. Juhu! Ze masaje mota nahi duzu? Euskalduna, mexikarra, ala sueziarra. Azteko sueziarra emaidazu. Geldi. Ai, xindut. Ai. Ezin ditu klimak aguantatu gehiago, ezin ditu. Ia, emaidazu ora, Mexikar masaia. Hau xerda, Mexikar masaia, ala estindu bilduma. Hori masaia gozoa da. Besterik nahi alduzu. Besterik, ez dakit ba. Bestelako masaiarik ba aldaukazu ba. Euskalduna. Euskalduna? Euskalduna bada. Seguru hona izango dela osona Euskalduna. Maidazu, Euskaldun masaia. Gozo. Masaje saioa bukatu da. Besterik nahi alduzu. Besterik? Zuk ez duzu esertarako balio. Nahi bat duzu arropa jazten lagunduko dizut. Egia? Txirriri, txamarra jazten lagundu dio?
Txirrobota! Ekarri lezu arropa segituan eta galtza jasten lagundu baina segituan gainera, Korrika! Hala! Bizkor! Txirrobota! Txigiton, begira, hemen ari nauk aerobika egiten nire azken asmazioarekin. Bai, neuk asmatua. Arratsaldean, txirrobota naiz. Bai, txirrik asmatu duen robota duk, baina igual duk. Txirrik asmatu dik, baina ala ere, xoragarria duk. Masaiak ematen dizkiz. Sueziarra, kili, mexikarra, eta euskalduna. Ez alduke bengo masaiarik nahi. Euskalduna, 100%. Mis? Mexikarra? Orduan arropak erantzi behar dituk. Eta orain etzan adi Kamila. Tori mexikar masaia. Txirrobota, hori ez da mexikar masaia, Hau da, masaje mexikarra. Amai, hori mexikar masaia baldin bada, neuk ere mexikar masaia nahi dut. Fuera, maidik, tiriton! Ai. Sí. Iri ere, kaskarrekorik eman aldiate ba. Ni gustora lago, gustora go, erki ba. Jarari bada Kamilan. Eta torain, euskal masaia. Berehala. Hori ez da euskal masaia, Zuk ez alduzu probatu nahi. Nik probatu du, baina... Hori ez du probatu, Txigirita! Ospa, Pancho, beti ez du probita. Ea, nolakoa den euskal masaia gozo. Zerdudan, ire trobon eskarri horren behaldikoak izizkidak, Hori ez duk ezer, mirri, baziuk handik hortarako erremedioa. Bai, zer remedio. Ez dakit, behar bada, txantxa hundiegi egin diogun mirriri, San izun, txirri, agian broma gehiagizkoa izango zela, Bai, txirruska, baina berak ere alakoak egiten dizkigu guri. Hala ere,
garrantzitsuna bera topatzea da. Aurkitu egin behar dugu Mirri. Eritegira dituko dut. Aizu, eritegia alda? Bai, zer nahi. Deskuidoan ez da hor Mirri izango. Bai, gaixoa oraintxe sartu dute grabe operazio gelan. Operazio gelan. Bai, eta zuek oraintxe ongo zarete antxe. Eta anestesia pixka bat. Polidor, joño, joño, loroño. Ofizio gogorra, txirrindularitza. Bigurpilen artean, nolako bizitza. Iskurregita, hor datorranketil, hori da agia da, heldu jokantetik. Opello, pello, pello, kopi, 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 no. Mari, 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 no. Polidor, joño, joño, loroño. Zuona omen zara, baina ni edimez. Enauzu harrapatuko, uste bezain errez. Naizu etik berzizan, ni naiz bizko kaina, enauzu harrapatuko, nahi zenuke baina. Pello, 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 kopi, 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 no. Mari, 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 no. Polidor, joño, joño, loroño. Norbait datorrazkena, tropela botena. Handiaduko baina, tropela baizera. Bozina jo eta jo, dator goitik bera. Ara, txirrindulari,